Kaixo, hori dut izena, 13 urte ditut eta Usansokoa naiz. Nik aukeratutako liburua jolaseritiko ipuina da. Bere idatzi duen pertsona Riani Rodari du izena, marrazkilaria Riani Per eta ilustratzailea Josean Ormazábal. Argitaletzea elkarta. Niri gehien gustatu zaidan ipuina liburutik zaunka egiten ezekien txakurra du izenburua. Eta doa txakur bat ezekiena zaunka egiten eta ez zeukan bere arraizako edo lagunik. Eta ezaten dio zeukan lagun bat oia arrazena eta erakusten dio kikirik egiten eta horrela. Eta horrela sartzen da problemetan eta azkenean aurkitzen du lagun bat txakurra zena eta azkenean zaunka egiten ikasten ditu. Liburua irakurtzea gomendatzen dizuet ipuinak oso politak dira eta erakusten dizu, adibidez hau erakusten dizu espiatzen denetaz batzuk influentzia txarrak izan ahal dute eta horretan. Agur!